Donostiako Atano irugarrenean, zuzen-zuzenean, 2009 urteko buruz-buruko final handia alde batetik, Aimar Olaizola bestetik, Juan Martínez de Irujo. Aimarrek lau final jokatu ditu buruz-buru, bi irabazi Irujok hiru jokatu ditu, bi irabazi elkarren aurka hiru partida jokatu dituzte. Partida ofizialak buruz-buruko txapelketan, lehenbizikoa 2004 urteko buruzburuko final aurrekoetako ligaxkan Gasteizko hogetan Juan Martínez de Irujok 22-1 irabazi zuen Aimar Olaizolaren kontra, sekulako xeatua eman zion. Urrengo urtean eta urte hartan 2004an Juan Martínez de Irujok finala jokatu eta irabazi egin zuen, eta pilotaren historia luzean Juan Martínez de Irujo izan da, bueno, Atano irugarrenaren salbuespenarekin. Hura, orduan beste araudi batzuk eta beste kontu batzuk ziren, baina bestela pilotaren historia modernoa luzean behintzat, Juan Martínez de Irujo izan da txapelketa jokatutako lehenbiziko urtean irabazi duen pilotari bakarra. Urrengo urtean biak iritsi ziren finalera, Aimarrek irabazi zuen 2005an eta 2006an ere biak iritsi ziren, eta orduan garaipena Irujorentzat izan zen. Koldo, ea dida batean botilleroa garrapatzeko modurik dugun. Bai, hemen txedut Patxi dugu, Patxi. Patxi, Patxi urduri dago, urduri dago, Patxi. Bai. Gustatu ez zaion zerbait ikusi du. Bai, bai, bai. Baxi dugu zain neuri ere. Pachi, muchas veces el partido empieza antes de que se pegue el primer pelotazo. Hay que cuidar los detalles ahora, al principio. Sí, va, que me da un poquito sin más, pero bueno, bien, todo bien. ¿Estás animado? Sí. ¿Cómo has visto a Juan? Animado, sí, también animado. Yo también, gracias. Plener eléctrico hacen, eta Berdin segitzen du. Atxegi kiri azkarra egiten du, eh? Ba, bea barru, seguro, bea barrun zuen baino guai gehiago sufrituko gula. Larri bile. Asier ere, Aimarri laguntzen ari zaio pilotak izan dezakeen zeboak entzen, baina uste dut galdera bat erantzen dugu dela. Arratxaldeon, Asier. Arratxaldeon. Zer garrantzitsua diren lehen da biziko momentu hauek, ez da, detaile guztiak zaindu behar dira. Bai, ala, ez, nik uste, bueno, detaile guztiak importante, izaten dira horoko final bat irazteko. Artitu duder bat ikusiko aldugu. Espero dut, baietz, ez, zaila izaten da final bat boro bilatetzea, baina, bueno, nik uste jendentzako eta guretzako ere bagona izango litzakela, ez? Txapelketa bukatzeko final hon bat ikustea, ez? Aimar ondo dago? Bai, nik gala uste, lasai ikuste bintzat, gero, ba, bueno, jokatzen azten den ikusi behar da, ez? Nola dauden, ez? Nio momentuz bintzat oso lasai. Zurti izan. Bale, eskerrik asko. Juan Martínez de Irujok hiru partide jokatu ditu aurtengo finalera iristeko, lehenbizikoa Xalaren kontra, lauan irabazi zuen. Ondoren final laurdenetan Gonzalezek estutu galanta eman zion, baina azkenean 16an irabazi zuen Irujok, eta ondoren 15an utzi zuen Bengoetxea 6. oraindik ere buruz-buruko txapeldun dena. Aimar Olaizolak berriz partida bakarra jokatu du, hementxe dituzue goizutarraren datuak, 29 urte ditu, 80 kilo, 1 m bat eta 83 cm debuta, 1900 eta 88. urtean egin zuen Lekunberriko Haian Jai pilotalekuan, buruz-buruko txapeldun izan zen. 2005an eta 2007an, lauterdian lau txapel baditu, 2002an, 2004an, 2005an eta 2008an irabaztiak, eta binaka txapel bakarra du 2008koa. Xabier, eta azkenean dirua doblean dago, izaten genuen pixkatagian gora egingo zuela Aimarren diruak, baina ez, dirua doblean dago. 50-100 ibenetako dirua, eta Iberoarraren datua, Juan Martínez de Irujo, 27 urte ditu, 82 kilo, 1 m bat eta 88 cm, debuta 2003 urtean egin zuen Iruñeko Labrit pilotalekuan, San Fermin aurretxoan. Buruz-buru txapeldun bi aldiz izan da, 2004an eta 2006an, binaka hiru txapel ditu, 2005an, 2006an eta 2009an, gaur egungo binakako txapelduna bera da, eta lauterdian txapel bat 2006an irabazitakoa injustu ere. 22 eta 21 Abel Barriolaen aurkako final estu eta bikainean. Aimar Olaizolari buruz, esan dizuet partida bakarra jokatu duela urtengo txapelketan, honek ere berez finalean sartzeko hiru irabazi beharra zeukan, baina bere adarrean tokatutako bi pilotarik lesioak izan dituzte, batak oso larria, Abel Barriolak,
txapelgetan partida bakarra jokatzeko modurik ere ez zuen izan Leitzarrak, baina errekuperazioa bide honetik omendoa eta erabat eta alik eta lasterren errekupera dadila. Rube Melokirena berriz ez hain larria, baina lau oberenetan sartu eta gero final aurrekoa jokatzeko modurik ez du izan burlatarrak. Lehenbiziko sakea garrantzitsua da, urdin finalari hasiera iberoarrak emango dio. Bere bi pilotak hartu ditu saskitik, zuzen zuzenean aurkarienak lehenxeago probatu ditu, baina sakea berari tokatu zaiola ikusi duenean bere biak eskatu dizkio epaileari. Eta Josean, lehen Ladis Galarzak esan dik doblean asko oso oso diru nabarmena ematen dik, baina buruz buru ez dela hain esageratua ere. Ez beti arek esan duna galdetu eta pixke bat alde, asko amarretat izazpi alde batean guztatzen zaila pixka bat, irukon alde eta horrek ekartzen dik dirue pixka bat jestea, baina asko guztatzenen era bat eroitzen dirue, horrek esan edek errespetu handi da, bila hala, bil arteko partidutan beti diru gehiago bat izan duek, pare txun izan duek aurten lehenengo aldiz hola nobio dezentekin ateatzena eta nahi aukeran partidu ontako nomio garbi xamarra irutizatak ahimarre eskubi hori behintza fresko balin bauke manuanista kompletoa eta undi dalako eta egun notan makinatz gauz esantek partidua jokatu la eta hau eta hu eta kaltetako ala eta gehi jokatu gazo hobeto hau gozala eta nik ez ditala pentsatzen, nik pentsatzen dira ahimarren kasuan pelotari ala eta hau beti jarri eta hau tonde eta partidu gutxia batzuk izatetuk pelotari atzu partidu asko jokatu garenak ondo oteko. Baina honek ez dik, hau berez pelotariek eta batzik seguro ni kantxean ondo jarrita ongoela. Da beste aldetik pentsatetik, be eskubintzat ondo torkuntza dula. Hau asko iotzen dik eskubi hoi fresko aukenen. Eta partidu gutxi jokatu dik, eskubi hoi nik uste errekuperatuta aukegula eta fresko bali madau, Aimar manualista haundi edek. Da fresko egoteko motiboak baditu, entramentuak nahi beste egin ahal izan ditu. Bere ustez egin behar zituen aiesek, ez bat gehiago, ez bat gutxiago, berekin entrenatzen aritu izan diren pilotariek ongi ikusi dutela aipatu izan digute, atzo bertan Kepa Peñagarikan horrekin hitz egin genuen, esatu beterako. Mallorcan da oporretara joanik eta finalan nola ikusi dute ezaken galdezka deitu zigun, eta bueno, Aimar nola dago eta berak oso ongi ikusi duela aipatu zigun eta Juanek ere erakutsi du ongi dagoela, buruzburuko txapeldunari irabazi zion besteak beste eta aurretik Gonzalez eta Xala buruzburu errespetu handiko hiru pilotari kanpoan utzi ditu. Eta gaur egungo bi izar nagusien arteko norgehiagoka izango dugu. Elkarri bosteko eman diote, arratsaldeko sei terdiak jo eta bi minutu dira. Eta Juan Martínez de Hirujoren esku pilota. Eta lehenbiziko partidan aipatu du Koldo, baina hemen giroa berotu duk, eh? Ai, horixe. Hasi da partida, Hirujoren sake biziarekin. Inolako arazorik gabe erantzun dio Aimarrek, ez du asko aprobetxatu Juanek. Aimar. Sotamanoz Juan. Sotamanoz Aimar. Erki gozatu. Ezkerra irez indartxu Juan. Aimar ematera joan da txokora atzera Aimarrek tanto bikaina jokatzen ari dira oso ona hola izola hoi hoi rekurso bike bai horixe bora joan zaio Joani indarra ematera joan denean bat eta huts, lehenbiziko sakea Hirujori tokatu baldin zaio ere, estraineko tantoa Olaizola bigarrenarentzat izan da, tanto ona, 18 pilotaka da, gorra eta ongi jokatua. Eta Juanen tantoak, norbaiti bietako bat aitzakiaren bat bilatzekotan, Juanen tantoak izan du bat, bigarren pilotaka da. Motxen jauna. Sake bueltan, eta aurretik, handiena sake bueltan ez diola bat ere eman. Berotzen ari baliz bezala jo du, eta
Hemen bigarren pilotaka da, oso oso garrantzitsua da. Aimar bere biak eskuan dituela orain. Favorito apustu zalentzat Juan, eta zuentzat, zuek bietako edo zeinen alde egin dezakezue apustu, gure lehiaketan parte hartuz, deitu edo bidali mezua, 1000 euro ditugu eta zuen artean, asmatzaileon artean, zozkatzeko. Laizola. Bere burua motivatzen Juan etengabe, bere buruari animoak ematen. Eskuinez erantzuteko moduan da, azpi azpitik ibili da, eta gora joan zaio. Oso azpitik ibili du pilota, eh? Bai, bai, earki jundek, eh? Hor gerri sartu gara zeban da, emateak jundek. Eta manoan hori askotan pasatzek. Ematea jutea, izkentzea, eta gora juntzaio. Uste berak uste baino, pixka bat aburra geratu zaiola. Oso azpitik ibili da. Eta, pixka bat urrutiratu. Bai, pixka aukera motzei bai, gehitu, bai, behare. Horregatik izan da gehiago. Beste sake bat, hau gurutzatua. Ezkerrez, eraman Juanek. Aimar! Goian! Ezkerra batean gora. Ezkerra goian izan da, garbi. Lehen hiru tantoak goian amaitu dira. Ba, ezkerrez jartzeko pelota zinia hor Aimarrek, eh? Jo, gorputze libratu di, baina behar bezala ez, eta horregatik juntzaio pelotoi gora. Ezker baten gora. Hiru tantoak goian amaitu dira, bai, lehenbizikoa gorra eta ongi jokatu da izan da, 18 pilotak da, bigarrenak bat besterik ez, hirugarrenak bi, denera 21 beraz, airez joak, hiru Olaizolak, lau hiru jok. Xabier, eta ostegunean, Aimarrek boterdiko bi pilota hartu zituela adierazi zuen berak, eta Juanek esan zuen hartu zituela bi biziagoak. Ba, nik uste dut alderatzen zari direla, eta iruditu zait Juanek latuia esan diola Aimarri. Ez dakit ez ote denari jokatzen Aimarrek, edo ez ote duen aterako Aimarrek hautatutako hoietako bat. Ba, ote. Hiru joren sakea. Indartsua, aurrekoa baino askoz gaiztoagoa, baina bikain erantzun dio Aimarrek. Hiru jo, ez da ongi jarri, baina gero galanta eman bai, zazpiti gaire, zeraman Olaizolak, hiru jo! Txokoan deja da, jaso Aimarrek. Gantxoa, ererki Aimarraze tantoa jokatzen ari diren. Motz-motzean, ormabikoa azkenean, pilotakadari gerrazenean utxegindu Aimarrek, aurrez defentsan lan harrigarria egin eta gero. Ikeragarri, eh? Eraman du sakea harrigarri izan dek. Eta geho, aparte, horti aparte, ikeragarrizko lan hain. Txokoko pilota ura ere, bai. Oso pilota zailak eraman ditu, oso oso zailak. Da errezen amatezuna, gorputze sartu zaio pixka bat. Motz-motzean, baina... Gorputze sartu zaio, eta gio baina bipa eta jokaldi egiten hasiek, efetokin. Lehen biziko aldiz, ados Jaun Andreok, ados! Estraineko berdinketa. Gogoratzen alduzuen nola esaten zion Oñaz Bengoetxearen aurkako partidan Irujori atzera jokatzeko, lasai aritzeko, atzera jokatzeko. Uste dut Patxi Eugik gaur ere horretan ari dela. Ez dik ematen ba. Batek lasai aurren atzen jokatzeko esan da, bestek aurren jokatu. Bat ez diola kasoik itean ematen dik. Sakea zabalera nahita eta tanto. Ikusi du Aimar Olaizolak aurrerako asmoa zuela. Sakea nahita atera du zabalera bikain. Eta horrek bak zue zerrek hartzen duen. Hemendik aurrera, aurrera egin behar duenean, bi aldiz pentsatu beharko du, eta sakeari airez
erantzuten saiatzeko erabakia hartu duen lehen biziko pilotaria Aimar izan da. Aurretik sake benetan zailari erantzun aparta eman ondoren, konfiantzarik ez izateko motiborik ez dauka, baina airez erantzute erabaki du eta Juanek bikain asmatu du. Aimar oraingoan atzean geratu da, sakea ez dainona. Juanen ezkerka da, goiko txapara! Hori ere goian erabaki daba. Iruna ezkerka da oso oso indartsua. Iruna sakea berreskuratu du Aimarrek. Bigarren berdintzea. Sake oso luzea, luzegia. Eraman Juanek, baina ez zegoen beharrik. Irugo gehi, eun. Aimarren bigarren sakea. Laburra. Eskuinez erantzun Juanek gozatu gabe, atzera Aimarren gune gaderti gozatu du. Eutxi Juanek baina kanpora, gehi egi zabaleratu du. Lau eta iru berriz ere. Aurretik da, goizu etarra. Hogeita amalau pilotaka da. Tantori piloteatu dena lehenbizikoa amazortzi. Erdiak baino gehiago tantu hartantxe izan dira. Aurrera doa Irujo. Goleaz erki erantzun dio. Bostet erdira. Orain atzeraka. Aimar, Sotamanoz. Irujo ere bai. Aimar ezkerrez, oso ongi. Bolea Juanek. Emanez. Beste bolea bat, orain luzeago. Aurrera egin du. Gantxoa. Eraman Aimarrek, Juan. Ez du arrotu bat ere. Oso ongi Aimar, tanto bikaina doa. Ola izola. Gurutzatuz. Gaizki jogu Juanek, alere iritsi eginda, ez du aprobetsatu, ez du gozatu Aimarrek. Tanto gorra eta nekagarri. Oso, eta hori gora joan zaio Aimarri. Ia, neke lanake bai. Nekearen lanak ere bai. Launa, tanto gorra izan da, orain arteko piloteatuena, hogeita bi pilotaka da. Eta horrek... Ezote dira, Jarri. Berrogeita amaseira ekarri du. Kopurua. Kopuru orokorra. Berrogeita amasei pilotaka da. Dagoeneko bitantu oso gor jokatu dituzte, baina etenaldi eskatzeko asmurik ez dute. Bai, oraintxe, Olaizola bigarnak eskatu du iragarkietaragoaz.
Launa, lehenbiziko etenaldia, Olaizola bigarrenak eskatutakoa. 22 pilotak da izan dituen azken kintzearen ondoren. Eta Josean, izan dituk suerte txarrez gora joandako pilotak adengatik eta bukaera hain itxurosoa izan ez duten tantoak, baina ongi jokatzen ari dituk. Ba, niretzat bai, lan hona egiten, tanto gogorra jokatzen, ikusten de bik hor gai ikeragarri, aukela rekurso ikeragarri dauzkela, bati bat airez, bik, bai sotamanoz, ezkergantxoz, bati bat ezkerrak ingania, boleaz bai, irujon kasun boleaz gehiago, eta pelotak adarrigarrik izan ditu, baina hor bukaerak pixka faiatu dik, baina gogorra juntako pelota dezente ditu, baina ez gaizki jokatzen ari delako. Ondo jokauta, geho bukaera kaskarra izan ditu tanto, baina lan hona egiten ari ditu niretzat. Eta Aimar ere fresko, eh? Fresko ikusten dit, ondo. Lauan bote, azpi-azpitik, labur, bolea luzea, sotamanoz Aimarrek erarte gozatu du, barruan izan da, garbi. Txoko handeja da aparta. Bost eta lau, Aimar aurretik eta sake labur horrek baldu zentzuri, Josean. Hor nundiatorren okerra baldakik gaurko honen aire jutetuk eta kontraioa pixkeat aire juguan ikara horrekin behar bezala sakea zie, sakea aprobetsatzen da nik uste hoi askotan taktika bezala zehatzeguela, ibiltzeguela gaina pelotarik, Aimarreke hor aurreak hundai baten eta geho kontraioak sakea ez dezan aprobetsatuen beste eta horre ekartzen dik. Sakeaz behar bezala aprobetsatze hori. Ikara, airezun gotean bileta, kendu inai. Olaizolaren sakea. Hiru joatzean gelditu da. Errestoa osona. Boleaz joan, azte boleak da. Sota manoa ere ona. Ezkerra irez joan, oso indartzu. Jo, bada hemen, gaia, bada ala. Deja da, oso arroa, atzera Aimarrek. Beste bolea bat, hori ezain ona, Aimar. Erki gozatu du arro. Eutxi Joanek. Olaizola, txokora, igerri egin dio Joanek, eta buruz gain. Haze tanto hau, Tanto. Gorra hau ere. Alkasartze gindizkie bieke dejadakin. Bieko pari bana. Egoain gotan haundi, Aimarrek. Zuzene jundalako, antzeman intzioko zuzene junde bilitakoa behintzat. Eta geho buru bainetik pasetziok, baina gaian zen tatu ederra izan dek. Nik uste antzeman baino gehiago, nora baita biatu behar eta txokora biatu behar. Eta gero bai eman ere, Bai, ikera garri, erregotea, ia. Baina aurreti lan honain da, defensan, pelotoia. Ez altzen zu iruditzen Irujoren partidu atzean dagoela. Zuei ez dakit, baina Patxi Ugiri seguru baietzen. Patxi Ugik beste jokamolde bat zuen eta zait iruditzen Juan Martínez de Irujok kasorik egiten ez dionik. Baina Juanek izateko modua horixe du, jokatzeko modua ere bai, eta pixka bat aldaliteke, baina asko aldatuz geroia elitzateke Irujo izango. Tira, oraingoan piloteo klasikoa, pixkatxo bat behintzat. Hori ere bikain egiten dute hauek, zazpitik zazpira ari dira. Beharra, pelotak da. Zazpitik zortzira, jodu horri Irujok. Menpean hartu du tantoa, ez du hori asko aprobetsatu. Baina Aimar hor lauter dian sartu da airez. Eta txapapera joan zaio, 6-5. Tira, alere, tanto klasiko xamar bat behintzat ikusi du. Eta materiala oso naturala da ona, eta honen etzeko, ze ikusi horre Irujok aurreko partidutan da aurreko urtetan da aurten bai aurreko partidutan ni gurean pelotoik, frontisetik asko ateratzen dut egitea. Nik uste
bea gehiago nahiko zula elezioko egunen, baina pelota erra dira jutzatak, mano honoko Bengoetxearen aurka berak gutxiago atera zuen Bengoetxeak baino eta bajuagoak Irujo berak Bengoetxeak baino, eta oraingoan ere ez dut uste kexurik izango duenik, ez batak ez besteak. Horein arte ikusi ditugun hauekin behintzat Irujo katerako usakea jokatzen da iso ustauenak bizatatiela. Bi eta utz irabazten hasi da Aimar, gero Bina Iruna launa, bosna eta sei eta bost Irujo. Erdi erdiko sakea, erki utzi dio Aimarrek. Gantxoa bikain bildu du. Jo, haze ezkerra irea Irujoren. Zazpira. Zazpiko arroa, txapara. Eta Aimarrek txapara. Baina zer nolako zarkala eman dio. Ezkerpa eta etorritak. Besokakon, ia, Irujoren azkenengo ezkerka dau, benetan ikuskarria izan da. Zazpira etorri behar izan du Aimarrek, gibelka, gibelka, eta bigarren etenaldia eskatu dute Olaizola anaiek, iragarkiak. Irujok zazpi, Olaizola bigarrenak bost. Laurogeita amabi pilotaka da dagoeneko. Partida gorra doa. Olaizola bigarrenak bi etenaldi eskatu ditu dagoeneko. Lehenbizikoa hogeita bi pilotaka dako tantoaren ondoren, orain arte izan den tantorik piloteatuenaren ondoren. Bestea berriz, oraintxe, azken tantoak bost pilotaka da izan ditu. Airez Aimarrek amar, hogeita lau Irujok, alde handia dago. Pentsa, botez baino bat gehiago Irujok Airez. Botez hogeita iru, eta sake guztiak botez atera behar izaten direla kontutan hartuta, sakeak kendu eta pentsa. Airez desentez gehiago Irujok. Eta sakei erantzuten ere, botez ari da, bat izan ezik. Beste denak botez eraman ditu Irujo. Orain sakea ezker horma askorekin eta luzegia. Zerbaitetan ari baldin bada justu xamar Juan Martínez de Irujo, sakearekin da? Bai, bike bai, ez ditu gai asomatzen saken, milik iten. Baiko arriskatu, beti horateik eta errestoa oso nahi izan da, bolea zabalera zoragarria. Tanto ikuskarria izan da. Erresto bikain izan dalako. Eta gainean, beak uste bezala zaio gatea. Beak ezkarrakin etxoen aizioan, eta hor angulua jota eskubiz, bolea azko behar izan dik, eta txokoti zabalea harrigarri izan de tantoa. Bea, ikusi, ez erresto izan da, behatzita. Sakea ona, errestoa bikaina eta bukaera ere zoragarria. Eraman Aimarrek, Irujo, baztertu egintzaio. Irujo zabal-zabalean lekua izan du, eta bai, ederki gurutzatu ere. Sodamanoz Irujo, Aimarrek ere bai, behesamarretik. Baztertu egintzaio Irujori, Eraman, Olaizola. Ederki gurutzatuz, Irujo,
Biagortxe lauterdian. Botez orain Irujo. Aimarre gaurrera egin du, Sotamanoz. Irujoren Sotamanoa indartsuagoa hobea, eraman Aimarrek. Lekua badu Irujo korrere, gurutzatu, Aimarrek atzeraka etorri behar. Hogeita bi pilotaka da dagoeneko, Irujoren ezkerra airea indartsua, Aimarrek bildu Irujo. Ederki ireki du emanez. Eta goxo-goxo uzten hasi denean, txapa bera joan zaio, orain arteko tantorik piloteatuena, hogeita sei pilotaka da, eta sei eta zortzi doazela dagoeneko eunda hogeita bat. Eta beraz, gogorra eta ondo jokatzen zandeke, harri-garri etantu daue. Gaur egungo joko klase honetan, batzuek zertan ari dira esango dute, baina gaur egungo joko klase honetan, hauena maila gorena da, eta dituzten errekurtsoak, baliabideak, ez sinesteko modukoak dira. Erritmo hundien jokatzen ari dira, airez, behin eta berriz, etengabe, posturat guzti-guztiak menperatzen dituzte. Eta partida oso gogordoa. Oso gogorrene. Eunda hogeita batez, eunda hogei pilotaka da, Irujoren azkenen gori balekoa izan ez delako. Baina asko dira, amazortzi tantoko pilotaka da, lehenbizikoa, gero hogeita biko bat, orain hogeita bostekoa. Sei ez, bost. Gure lankidei arrazoi agendu behar diet. Hogeita sei pilotaka da izan ditu, hogeita bost izatea ezinezkoa da. Berrogei euni. Sakea Irujo katera duelako. Azken tantonetan, hogeita sei pilokataka da izan dira bai. Denera, eunda hogeita bat beraz. Hor pixkabana hasi eta ibili gara, baina hori xe da datu zuzena. Dirua zenbat esan duzu, Koldo? Berrogei euni, ari dira, azpitik? Berrogei euni azpitik eskatzen dutena. Bai, normala esango dugu, ezta? Azeran dirua doblean zegoen, orain bitanturen aldea da Iberokoraren alde, beraz, normala da diru hori egote. Olaizola bigarrena, lehen esan dugu, hasiera-hasieratik esan dugu, hemen jendea sartzen hasi horretik bere, bero egiten zuela, orain pixkanaka temperaturak gorantza joango da noski, eta Aimar Olaizola bi etenaldi eskatu behar izan ditu, orain ere etenaldirik eskatu gabe berriz ere zintzurra bustitzera etorri da, pixka bat partida gelditu nahirik dabilela ematen du, eta Patxik hirugarren epaileari protesta egin dio, hau zertzen, etenaldia ez eta. Atera du Aimarrek, Sotamanoz Irujo, gora! Enmatera joan da eta bai eman ere, baina kontroli gabe, zazpi eta zortzi. Olaizolak sakez egin duen, bigarrena, Irujok bat du, Zabalera atera eta egin duena. Dituenak eman dizkio, jauzi eginda, grazi galantarekin, baina gora berriz ere aurrera Irujo, hau ez da kokiltzen. Boleaz, ederki, eta hor bere buruari denbora ematen dio. Eraman Irujo, Olaizola, ies egindakoa. Sotamanoz. Aimar. Gurutzatu. Baina jeseu. Jeseu. Irujo. Atzera gurutzatu. Aimarrek eraman. Juan. Eman dio galanta. Aimarrek jaso ordea. Irujoren aukera. Goto. Ikeragarri etartua. Tanto benetan zoragarria izan da hau. Buruz biluko tanto hori xera, buruz bilukoa. Gainea, erakutsi denetik, dauzkiat doai guzti boteare, bai pelotak alatza, gaideze, defensan, harri-garrik, atakene, bai, harri-garri izan dek, tantua. Izan dira, txapelketa honetan,
Pilotaka da kopuru honetara iritsi gabeko partidak bat baino gehiago dagoeneko 9-7 doazela. Alegia, 16 tantu besterik jokatu ez dutenean, 143 pilotaka da eta berriz ere Asierrek Anaia larri xamar ikusi eta deitu egin dio, berriz ere zintura bustitzera etorri da, berriz ere partida gelditu egin nahi du. Eta jendeak txistu. Eta berriz ere Eugi hirugarren epaileari protesta. Eta Patxi Eugi protesta berak egingo duela esan dio Juani, bera ez sartzeko dinamika horretan. Ez kasorik egiteko. Kasorik ez egiteko. Eta Josean, orain arte bi mutila hauen artean ikusi izan ditugun bi finalak ez dituk ainonak ere izan. Baina hau orain arte nire ustez oso final ona zoak. Ikeragarri niretzat. Orain arte eta orain jokatena, beste tanto zoragarri bat. Zaila haue, haue bile juteko hain mona zuen, baina gaina uste baino gehi batea pelotoi, baina boleaz txapa gainen gastatu indik, eta txosta bilatuz, eh? Normalena izango guen beburu esaltzea, eh? Pelota uste baino gehi bateatzen zaio, erresto oso nahi izan dalako, guai ikusiko jo, altura hundikin, eta nola, ia pasau dago pelotan zeiken duen, eh? Juanek, beti izan dik bolea ona, afizionatu mailan trinketean jokatutako bolarak nik uste balio izan ziola, teknika hori bere ganatzeko, baina beti ez duk pilota horrela eskuen sartzen, eh? Gaur zoragarri sartzen zaio. Bai, bai, bai. Gaur baina egin ditu jokaldik txokoti zabale egin du nahu ere aparta izan dek, eh? Gau behar, bai. Zaila de gol ateatzea. Eder, 10-7, orain arteko alderik gaundiena, ezker sotamano Airujo, eraman Aimarrek, pilotaka da bikaina eta buruz gain. Amaika eta zazpi lan erdietan lau tanto zaurretik. Juan Martínez de Irujo, 142 pilotaka da. 29 minutu pasatxo. Partidak 7:30 segundo zehazki eta jokoaren iraupena. Eta Aimar Olaizola berriz ere ona dator. Aimar larri da bi. Eta orain bai, etenaldia eskatu dute Olaizola anaiek, iragarkietara goaz. Amaika eta zazpi. Lau tanturen aldea lan erdietan eta lehen erdia benetan goi mailakoa doa. Eta fizikoki mateiko hain asko zobeto daula Irujo, momentu txarra pasatzen ibiliek, aituek. Aimar, buenta egizik manez, baina hemen gora berak guain asko faltaek, eh? Asko falta da, beste horra beste egin behar Irujok. Aimarrek berriz alako iru, bueno, alako beste bi, eta tanto bat gehiago. Gainendek, sake hoi. Ormabikoa igerri egin dio Aimarrek, eta buruz gain pasatzeko alegina, eta ia ia lortu du tanto Aimarrentzat. Igerri egin dio, igerri egin zaio. Ba, igerri egin zaio, eta gio efektotan ez da artista, Irujo.
bate ez zio geman efetoa ondo. Ez tek azkarratea pelota hori, beskutik. Zortzi eta maika, zuzen zuzenean joan da goizu eta ra, hemen txe duzue. Hala hemen ditue, izan dik, eta gero hor gerria sartu eta... Iritsi bakarrik ez, iritsi eta eman intziok, hor mirritu egitzen, kentzeik. Aimarrei. Zortzi eta maika. Azken etenaldian Jose Mari Urrutia Aspeko medikuak Juan Martínez de Irujok berak ala eskatuta berogarri bat eman dio bizkarrean. Ez du ezer larririk izango, galantak ematen ari da bintzat eta ezkerra irez erantzun dio nola gainera. Hor gurutzatu Aimarrek, eutxi Irujok bikain. Aimar, urrutitik deja da. Eraman Juanek, etzen erraxa, eh? Sotamanoa. Bolea Juanek, erori eginda pilota. Irujo, atzera. Aimarren goleaz. Kampoa. Ezin. Deja da egindu. Ainuna ez tekizan. Olaizolak. Baina ezkerpeat esartu egiltzea. Oso biurri. Bai, oso biurri. Horretan izan dizailtasunik handina. Engainatu ez du egin eta arroxamarra, baina alata guztiz ere pilota oso zabaletik txokorazi joan. Itzulka efektu ondiarekin ezker horman sartu da eta komplikazio ondikoak izaten dira horiek, hemen txe duzue. Begira. Etxoin, oso ondo etxoin itziok eta horreatik, zehatu dik, gaintzen oso bihurri eta gaiztu hauen. Lautanturen aldea. Bigarren aldiz, Irujorentzat. Aimarrek bi eta huts aurretik jartzea lortu du. Geroztik lau eta iru eta bost eta lau ere bai. Gero bosna, horixe, oraingoz laugarren eta azken berdinketa. Orain lautanturen aldea Irujorentzat. Sakea azpi-azpitik. Aimarrek errestoa kaskar samarra. Atzera Irujo, bikain eta tanto. Eman dio galanta. Aukera de oso na, baina pelotaka da bikaine, eh? Gerria sartu eta egurra. Azte gatza eman dion. Amairu eta zortzi. Juanek hogeita bat eta hogeita bi eta bat irabazi zionean Aimarri. Aimar sorbaldako lesio ura ja osatuta zeukala irtentzen kantxara, baina artean ere ondirik ematen etziola. Irujok xeatu egin zuen, sekulako pasaldia eman zion. Ondoren bien arteko lehenbiziko finalura kaskarra izan zen. Lehen zatian Aimar oso gaizki, bigarnean Irujo bera kaskar. Ondorengo finala ere etzen ainona izan, baina gaurko hau benetan goi mailakoa doa. Sotamanoz oso ongi erantzun dio Irujoren azken sakeari Aimarrek. Atzera Irujo. Eutsi Olaizolak. Juan, asko arrotu gabe. Naita, seguru asko. Nik uste naita. Ordu aukera. Hormabikoa kaskarra. Hoi, etzata guztatu eta Aimarren deja da. Nahiko egin du. Irujo. Beste tantoko gor bat. Gurutzatutakoa. Eta tantoa gorri. Orain ere Hormabikoa kaskarra joanena. Hormabiko aleginak bi izan ditu eta bietan bere burua saldu du Iberoarrak. Bederatzi eta amairu, beste amabi pilotaka da. Jada eunda laurogeita bat. Eta Aimar, kanpotik ikusita behintzat, oso nekatik. Bai, asfalditik dabil ezinean, auspoari buelta eman ezinik. Berriz ere ez tarria freskatzera dator, bere buruari errekuperatzeko denbora ematera. Baina hau beti da arriskutsua. Sake errematean ere benetan trebea da. Eta lautantuz atzetik doan arren, orain sakea berreskuratu du.
Eta aldea polita bai, baina eta entrenamentutan sake errematean aritu dira asko. Ez du esan nahi hori egingo horretan saiatuko denik orain, baina hori ere ondo zaituta dauka. Hortako saken asmoatu behar dik eta ez tekai ez moatzen saken. Baina gai antzen seguro egingo gula hori, sake errematea. Hai, gauzak asko estutzen bazaizki, orain sakea oso oso traketsa izan da. Irujoren errestoa ere kaskarra. Deja da txokoan, arrapatu Irujo. Eta tantoa urdin, meritu handikoa izan da Irujoren. Meritu handikoa. Gehor aurreak haindik eta ez aurrea eta ez atzea gelditu egin leku txarren intzio botea, botela izterren. Eta ez zin eraman Aimarrek. Elkarren arteko partida ofizialetako erreferentziak aipatu dizkizuegu, hiru aurrekari ditugu. Bata final aurreko ligaskan, bi final, hau hirugarrena. Eta bestelako partida ere badaude, buruz buru enpresako partidak jokatu izan dituzte. Azkenengoa Gasteizen jokatu zuten, iazko Ama Virginia Zuriaren jaieten jokatu zuten eta hiru jok sekulako xeatua eman zion. 22 eta 5 irabazi zion Aimarri, baina Aimar orain ordua baino asko hobeto dago. Sotamano ikuskarria joanena jaso Aimarrek. Ordu bi kuadroan atzera jotzea erabaki du. Eraman Aimarrek. Boleaz Ormabia, sabe buru saldu. Beste Ormabiko bat hau hobea. Joanen irugarren Ormabikoa, oraingoa boleaz, eta orain ere bere burua saldu du, horretan txeari da okerren. Amar eta amalau, eta Aimar auspoa berritu ezinik. Hor, izan du aukera garbi-garbi bat, Joanek. Aimar zuzenean atzera etorri da. Dejadarik kaskarrena ere tanto izango zenan, baina atzera jotze erabaki du eta zazpi terditik erantzun Aimarrek. Eta gero hor Ormabikoari, beste Ormabiko batekin erantzun dio primeran. Ez du etxi Olaizola, ez etxiko ere. Amar eta amalau, eunda laurogeita amairu pilotaka da, asko. Nola nahi ere eta joko klase honetarako izugarri. Gaur laurak eta laur den aldera ekin diogu finalaren atariko saio bereziari. Eta orain dela 8 urte Jokin Errastik eta Inesio Errandoneak jokatutako, Azkoitiko gurea pilotalekuan jokatutako partida bat gogoratu dugu bi protagonistekin. 400 pilotakadatik pasatu egin ziren, baina ez dauka inolako zerikusirik haiek biek botez jokatzen zuten. Biak atzelariak ziren, jotzaileak ez gainera, baina erritmo honetan Amar eta amalaurako ia 200 pilotaka da eta joko klase honetan asko da eta hau esan beharrik ere ez dago, asko zeren nekagarriagoa da. Irujo berriz ere aurrera, ez du bat ere gurutzatu Aimarrek. Ez du batea esmoatzen nahi, Irujo! Barruan, ozta, txartzat eman dute. Txartzat eman dute. Hori adierazidu epeile. Hala adierazidu, atzeko epaile izan da hori adieraziduena. Patxi Eugi protestan. Aurrekoak atzekoari jaramon egin dio. Irujo aserre. Ez da erresa erabakitzea. Nik txaparik ez duten zu. Ez da erresa erabakitzea. Saiatuko gara alere. Ikustagun. Ba hor txapan ematen du. Txapan ematen du. Txapa bete-betean gainera, Txapa bete-betean. Beraz, atzeko epailea garrazoi. Bete-betean asmatu du atzeko epaileak. Amaika eta amalau.
eta giroa pipertu egin da. Irujo, ez dio erantzun sake horri, amabi eta amalau. Bost tantoz aurretik izan da Irujo, amalau eta bederatzi. Azken hiru tantoak goiztu tarraren zat izan dira. Hauxe izan da gainera Aimarrek hiru tanto jarraian egin dituen lehenbiziko aldia. Azkarra gaina, behantzat honak. Bai, beretzat honak. Buelta emateko, errekuperatzeko. Gorputzari buelta emateko honak. Denerako honak. Bago Olaizola! Baita Irujo ere. Lauan pumpa, sake gurutzatua. Oraingoa gaizto, baina eraman Irujo. Aimar, ez du gozatu, Zabalera irten zaio. Bildu Irujo, bildu besterik ez. Atzera Aimarrek, erki gozatu du. Irujo, eraman! Aimar! Eman zio. Eman dio galanta! Eutsi Irujo! Horma bikoa! Arrapatu Irujo! Eta boste terdian jarri, haze tantoa jokatzen ari diren. Gantxoa, indarsua, eraman Aimarrek, erki bere buruari denbora emanez, eskuinez jarri da Irujo. Ez du gozatu, tanto nekagarria du oso. Ezkerka da indarsua, Sotamanoz Aimar, leher eginda dago, Sotamanoz Irujo gozatu gabe, Aimarrek bildu, Irujoren aukera, ezkerka da ikaragarria, Aimarrek boleaz, ez! Harrigarria, asko balio zuen honek, Mati. Beste hogei pilotaka da. Izan dek, Irujo eraman dituen pelotak, harrigarrik izan dituk, eh? Pasatutako pelotak. Eraman bakarrik, ez? Eta boste terdira ekarri? Bai, eta gio Zabalen eraman du nu, eh? Harrigarri, eh? Behantzat ikusten de fizikoki, eh? Ikeragarri daula, eh? Gor, esan, oso indartzu daula. Berreun eta amazazpi pilotaka da, dagoeneko Josean. Guantan eskatuko di, behar nekatuta, kontrario ikusten di, gaizki daula. Eskatu du. Lehen biziko etenaldia eskatu du, Aimarrek ere eskertuko duena. Hain segur, iragarkientzat, laugarren eta azken etenaldia. Amabost eta amabi Irujo aurretik. Eta Josanek etenaldi honetan belarrira esan didan gauza bat orain zuei guztioi esateko eskatuko diot. Josan, zer iruditu zaik orain artekoan partida? Nei gozatzen ari nauketan nik lehen esan ditena. Nik aspaldik urteetan ikusiten partiduko bena, aspaldiko urteotan. Ikusten onana ahaztuitea, txarrena ere bai, dena pasaitea lako, baina nei gola gogondetena, atzeneko urteetan ikusiten nagoena. Asko jokatzen ari dut, ikeragarri jokatzen. Erakustaldi latza egiten ari dira, biak ala biak, Aimar oso ongi, Irujo oso ongi. Sakeak amabost, terrestoak amabi. Sake gurutzatua, eraman Aimarrek, etzen ba, erraza. Etzen ez. Urrengo pilotak ez, basko aprobetsatu, zazpi terditik Aimar. Erra. Aimar, ezkerra irea,
indartsua luzea, Aimarrek ezin, eta nik uste hor nekearena ere. Bai, ia nekatuta baino sufritzen haidek, sufritzen eta eusten eta lan haiten eta ikusten den nekatu dola, baina lehen esan detena, hemen ez den jakiten, partidu bukatu arte, kontrarioa behera torri laikek. Bai, horixe. Eta lehen ere ikusi dugu, 15 eta 14 eta 9 joan aurretik, baina bitantura jarri da Aimar. Berreun eta hogeita sei pilotaka da, denera lau tanturen aldea Hirujorentzat. Eta beste datu bat emango izuet, 2003 urtean egin zuen Juanek debuta, urrengo urtean lehenbiziko txapelketa jokatu eta irabazi, irabazitakoak galdutakoak baino aise gehiago ditu, baina adi, galdutakoetan sekula ez da geratu 18 tantu baino gutxiagorekin. Horrek ere zerbait esan nahi du. Galdutako partidak izan ditu, Barriolaren kontra, Gonzalezen kontra, Aimarren kontrako finalura, baina galdutakoetan beti gutxienez 18 tanto egin izan ditu. Hirujoren sakea, bigarrena. Jartzea punten eta baita jarrire. Ezkerpa eta nera bat sartu zaiogor, behatzi tardin. 17 eta 12 berriz ere alderik haundiena, bostanturena, baina orain gehiago balio du. Partida lehen baino aurrera godelako. 20-100. Bostantu falta Hirujori partida amaitzeko. Bost behar Olaizolak partida berdintzeko, alde handia da hori. Boleaz goxo-goxo eta Aimarrek ez dira. Horten nik eikera gara izan da. Hoi ez zuen, hain errezta behare, baina pixka frontxe botata behak uste baino gehiago batealako, baina dotore indik baina, hiltzea, horrezker paten. Gaur irabazten duenak buruzburuko hirugarren txapela irabaziko du, eta horrek ja esan nahi du esklusibitate handiko klub baten sartuko direla, ez pentsa asko direnik. Hiru txapel irabazi dituztenak, orain etenaldia egin du Aimarrek eta hausia aprobetsatuko dugu, ja, iragarkiekiko zorrak kitatu ditugunez, datu hori aipatzeko. Atano hirugarrenak bere garaian lehenbiziko txapela irabazi zuenetik, bueno, txapel ofizialtzat hartuta ez dagoena, artean federaziorik etzegoelako. Atano hirugarrenak 38 urte zituen federazioa sortu zenean eta txapelak ofizial bihurtu zituztenean. Txapelketak bi urtetik behin jokatu ziren eta hala eta guztiz ere lau irabazi zituen. Pentsa, 22 urtetik, lehenbiziko txapela irabazi zuenetik, 38ra bitartean urtero jokatu izan balitz. Seguru asko, ia seguru esan liteke, Julian Retegiren datuak txiki utziko zituela, 10 tantora inor hurbiltzen ez zitzaiolako. Baina, hala eta guztiz ere txapel ofizialak lau irabazi zituen Atano hirugarrenak. Hirurekin dago Gallastegi handia. 6 azkaratek. 6 retegileenak, 11 Julian Retegik, 11 ikaragarria da, 4 belokik eta 3 eugik. Irabazlea kontutan hartuta 9 urte dituela gainera, hauek biak azteak dira oraindik, Aimarrek 29 urte ditu, Juan Martínez de Hirujok 27 terdi oraindik, azarokoa delako. Ba, gaur Juanek irabaziko balu, hirugarren txapela lortzen historiako bigarren gazteena izango litzateke. Gazteena Ruben Beloki izan zen, eta ondoren Juan izango litzateke. Julian Retegik ere 27 urterekin lortu zuen hirugarrena, baina egun batzuk zahartxeagoa zen. Beraz,
gazteak, baina hauek ere ja, historiarako datuak uzten ari ditu, Josean. Bai, bai, oge historia pasako ditu, ia pasatatzedek. Ezkerpa, eta sartuko zaio, baina eraman, barruun. Eraman hori ere, Ormadikoa, arrapatu Aimarrek, txokoan, Irujok, eta txapara joan zaio dena alde zuela. Zenba guztatzea egin eta gero. Inditxun bipa eta guztitan salduek. Hori xedu. Hain suerte txarra izan dulako. Joanen partidari jarlekioken aitzakia bakarra. Aitzakia bakarra, gaientzen serio oso jokatu egin. Beste estakururik, elekio gehiar, Joanek orain arte egin duenari. Hori bai, biparetetan, boleaz eta botez egin dituen den-den-denak antzuak izan dira, hori baino gehiago. Aurkariaren zat aprobetxagarriak. Ba, eta oain gone hor dio Aimarre zehatu lako. Aukera errematatzea jundek hemen, gaina tanto huen, baino txapara juntzaio. Hori osongi egiten du gainera, ba, eta Joan salduta zegoela, osongi markatu du, baina txapara joan zaio. Emeretzi eta amabi. Alere hemen ez da ezer erabaki oraindik. Sake laburra gurutzatua. Ez zinera mana Aimarre. Hogei eta amabi. Bi mila eta bosteko finalean amabost eta bederatzi aurretik joan zen Irujo eta azkenean Aimarre irabazi zuen. Gaur aldea handiagoa da eta partida aurreratuago doa, baina hemen oraindik ez da ezer erabaki. Aurtengo buruzburukoan ere ikusi ditugu buelta hundiagoak. Ba, eta hoi Aimar gainea atzeneko tatutan ia asko zehatu anik, eh? Motxuel da bilini eta fizikok ire hor bakoia hundi izan duela. Ba, behera nabarmen egindik, ba, eh? Ikeragarri. Baina lan eginda, eh? Bai. Lan asko eginda. Oso gogorrak izan baitik, tanto asko gainea, ez bat eta bi, eh? Tanto asko izan dituko oso gogorrak. Sakerre matearen bila doa Irujo! Eta bai dotore asko egin ere, hogeita bat eta amabi. Oaile gauza, ezkerpaetik sartu zaio. Etzen bat ere erraza aurrera egin du eta sartu beharra, horrez dago atzelaririk, baztertu zaizulako ari usteko. Sartu beharra, etzen bat ere erraza, baina begira nola egin duen. Ezker orman sartu zaio, eta ala eta guztiz ere, ezker boleaz oraingoan ezin hobeto utzi. Multionen errekurtsoak harrigarriak dira. Irabaztaile sentitzen dek. Eta pilu horrek, esatezin. Horixe erakusi du bai, ja. Txapela buruan ikusten du. Hogeita bat eta amabi. Egungo pilotaririk oberena dela. Erakutsiko lukeen azken tantoaren bila doa Juan Martínez de Irujo. Deja da txokoan. Jaso Aimarrek. Eta urruti jarri. Irujo, txapa hainekoa, eta Aimarrek txapara, hogeita bi eta amabi, bi mila eta bederatzigarren urteko buruzburuko txapendun, Juan Martínez de Irujo, binakako txapela, pilotaleku honetan bertan irabazi zuen, orain dela hilabete gutxi, lauterdian ere txapendun orde da, gaur egungo kapo nagusia, bera dela erakutsi du, partida gogorra ona, eta Josean gehiago izan duk. Bai, gehiago izan duk. Koldo, zurea da lehentasuna, utzi arnasari buelta ematen, bai. Baina alduzunean, zurea duzu. Hemen txedauka, Joan, hemen txedauka, txalokari da jendeari, bere zale guztiei, eta normala da, oso pozik dago, Joan. Joan, zorionak bene-benetan. Zorionak bene-benetan. Eskerrik asko. Bueno, sabíamos que iba a ser un partido duro, sí, tú también, duro. Pero físicamente ha sido muy duro. Ha sido un partido muy duro, no hemos jugado mucho ritmo. Yo ya sabía que Aimar nos regalaron tanto y hay que hacer todas aquí. La verdad que ha sido muy difícil. Porque Aimar también ha jugado mucho, que si iba con un solo partido y tal, pero ha jugado mucha pelota. Aimar siempre juega, Aimar no te regalaron tanto, hay que ganarle. Puede tener un poco más de suerte que él a veces, pero bueno, he podido llegar a un tío, es que era lo importante. Pero, por poner algún pero, quizás no se ha acertado demasiado en el saque ni en las dos paredes. Bueno. He hecho 22 tantos y ganar de 22-12 y más, pues no es nada fácil y me quedo con eso, ¿no? José Antolos ha dicho que ha sido el mejor partido que ha visto en los últimos años. Bueno, pues eso es bueno para pa nosotros, ¿no? También yo creo que Aimar también ha hecho un buen partido. Yo he jugado mejor y mira, solo puede ganar uno, ¿no? Yo creo que también hay que felicitar a Aimar.
Has entrado en el club de los que tienen ya tres chapelas. Y que no sea la última, no, estoy muy contento, pero bueno, todavía con ganas de ganar la cuarta. Ya tienes a quien dedicarle, sí, bueno, chapela. Esta chapela pues va dedicada a mis dos tíos, ¿no? A Javier y a Jesús, que por desgracia no puede estar en el frontón. A Mikel, a Ainara y a Charo, ¿no? Es que asko, vale, zorionak. Juan Martínez de Irujo, bi osaba izan ditu gogoan, besteak beste, horietako bat Hilberri du gainera, bihotzekoak eman da Hilberri du, eta ura ere gogoan izan du. Dagoeneko podiuna jarri dute, sari banaketari ekin nahi diote, eta guk ba Aimar harrapatuko dugu, ziur ez daki sari banaketaren aurretik edo ondoren, baina harrapatuko dugu. Patxi Eugi eta Irujoren arteko besarkada. Botillero gisa, lehenbiziko txapela, Patxi Eugirentzat. Pozik dago, agoiztarra, pozik dagoenez. Botillero ona, Juanentzat. Oso serio jokatu dut, auteko txapelketa, eh? Oso, Patxi, zorionak. Sekula ez bezala. Patxi Eugi dugu nerekin, Patxi, zorionak. Zerik asko. Bueno, había que jugar serio, le ibas diciendo, juega serio, juega largo, no arriesgues demasiado. Y la verdad es que este campeonato juego más serio que otras veces. Bueno, él está con mucho golpe, él sabe que cuando le da la pelota hace mucho hueco, ¿no? Pero bueno, luego tiene pues lo que hay que hacer, ¿no? Jugadas. Lo que pasa es que hoy Aymar la ha pillado muy bien las jugadas y él ha complicado un rato, ¿no? Pero Aymar, Juan le ha dado la pelota, ha hecho yo creo una exhibición de facultades, unas piernas terribles, ha dado la pelota, ha hecho de todo. Yo pienso que ha sido un partidazo de Juan. Aymar ha jugado para mí también mucha pelota, estaba para jugar y yo creo que se ha visto un buen partido. La diferencia casi físicamente más que nada. Yo creo que Aymar se ha caído, yo creo que sí también porque Juan mete mucho ritmo al partido y Juan está físicamente muy fuerte, ¿no? Aguanta el partido como al principio y eso ha sido también una de las claves. Pero bueno, yo creo que Juan hoy se ha visto la superioridad de Juan, ¿no? Patxi Eugi, eta bai, guk esan diagu, Josean, erdi txantxetan, ba, kaso askorik ez ziok egiten, kaso hundirik ez ziok egiten, baina zerbait esan nahi dik. Aurten, orain arte, sekula ikusi dugun, Martínez de Irujorik, serioena eta langileena eta sendoena ikusi dugun. Sendona, bai. Eta hau, Juan Angel duzue, Juan Angel Martínez de Irujo, aita, hau ere botillero ibilia, bolada batean. Eta esan, Xavier, jakin dezan, Patxi Eugi. Patxi Eugirekin egon garela, Aimar barrura zartu delako, baina orain zaria jaso eta gero Aimarrekin hitz egiteko peta izango dugu. Lehenbizi, sari banak eta egiten utziko diegu beraz. Gure zuti, momentu hau bidot, partiduko momentu egerren aizatealako, pelota zarek edena zai. Unkigarriak momentua magikoa izatek, eta hori bizi izan duenak, hor koska hortan egon izan denak pentsatzen diaz beste erabatera bizi izango duela. Oroitzapenak ere etorriko direlako burura, Josean. Bai, etortze juk eta gaina ikusten dek, pedolta zale guztiko handi ben asentuta, baino zutik momentu hau txapela jartzean, momentu hau txapelunen buru magikoa dek finaleko unen. Txapeldun orde, Aimar Olaizola, Olaizola bigarrena, bosgarren finala jokatu du. Bi irabaziak zituen aurretik, gaur galdu duen hirugarrena, orain txapeldunaren zat. Sari nagusia, aspaldian jokatu gabe zegoen urte guztian, gorriz, berriz ere alaxe jokatuko du ba, Irujok. Urte guztian, datorren urteko buruzburuko finalera arte jokatu behar dituen partida guztiak. Gerriko eta kamiseta gorriz jokatuko ditu Iberoarrak, hori xedelako buruzburuko txapeldunari dagokion ohorea. Txapela ere jarri diote. Hemen dituzue, bi pilotari handiak, eta hemen txapelduna Irujo. Izar distiratsua, izar ikaragarria. Eta kaltzailearen mailak ere ematen dio neurri batean irabazlearen merituari distira. Eta kaltzailea ere ez da edozen izan. Ez erdena Aimarrek. Aimar, ondo jokatuta, baina galdu. Bai, beti esaten nahi guztego lagotan importanten izate irabaztea. Ongi hogeizki jokatu ez, eta bueno, gaur bera gehiago izan du eta bera zorion du Aimarrek.
partidu erdik aldera arte gauzak oso estu izan dira, gero fizikoki iruditu zaigu bera hobeto zegoen. Ba, nik uste hor partidu erdi arte lana mandiala bakarra. Nik uste lehen hon esan nuen, beldur pixka banun hor kompetizio ritmo hori igual palta, ez, eta entrenatu da ongin dut. No gero partidutan beste gauz bada, ez, eta gero hasieran kristo ritmo jogatu, eta nik uste hor partidu erditik aurrera bera gehiago izan duela. Gero detaileek askotan ere erabakitzen dituzte horrelako partidak, eta detaileetan agian zorte puntu bat ere izan du. Bueno, baina hemen dena balio izaten du ez, eta lehen esan da nire guzti bera gehiago izan duela, zorion duta puntuz. Aymar, eskerrik asko eta zorionak egindako partidua gatu. Bale, eskeru. Aymar Olaizola, egin nialak eta bi egin ditu, gotik saiatu da, partida haundia jokatu du berak ere, baina Irujok gehiago eman dio, eta askoz osoago bukatu du, hasieratik ikusi dugu, justuago zebilela Aymar. Ja, bi etenaldi partida hasi eta harin xamar eskatu behar izan ditu. Ikusi dugu, ezinean zebilela. Azken tantoetan, ja, amaboskarren tantotik aurrera edo behintzat nabarmen egindu bera. Joanek berriz jokoaz gain sasoi latza ere erakutsi du. Eta dagoeneko hiru txapel. Debuta egin zuenetik oraindik 6 urte ez dira bete. Lehen biziko aldiz buruzburukoan apuntatu zenetik 5 bakarrik, 27 urte zerdi eta dagoeneko 3 buruzburuko 3 txapel, binakako beste 2, beste 3, buruzburuko 3, binakako beste 3 eta lauterdiko bat. Bada zerbait, bada zerbait. Hor dira berriz ere aita eta semea, elkarri besarkada emanez, elkarri musuka. Eta orain denek txapeldunarekin atera nahi dute argazkia. Beno, gaur tanto on asko izan dugu, asko. Final benetan ikuskarria goi-goi mailakoa izan delako. Baina guk, Magnesitas Navarras gure babesleari esker, bat aukeratu behar eta hauxe aukeratu dugu. Hauxe izan da, 9:07 finaleko tanturik onena. Sakea Aymarren esku, atera du. Boleaz erantzun dio Irujok, oso ongi erantzun ere, 5:30 hasi behar lanean Aymarrek. Irujo botez. 7:00 Aymar, gozatuz, urruti jarriz. 7:30 baztertu, baina eutxi Irujok ongi. Aymar 5:00 gozatu gabe. Sotaman osorain, Irujo botez. Olaizola. Ongi gozatuz. Ezkerra ire Irujok. Atzera Aymarrek gurutzatuz. Irujoren ezkerra ire ikuskarria. Eraman Aymarrek. Atzera Irujok. Pilotakada ikaragarria, jaso Olaizolak nola gainera. Oraindik eta hundiago Irujorena, jaso Aymarrek. Joanen aukera, txokoan deja da. Eta tanto, hause izan da, final hundi honetako tanturik onena. Gure sari bereziaren irabazlea, 1000 euroen irabazlea bukaerarako utziko dugu, aurrez estatistikak ikusi nahi ditut. Ea zer nolako datuak utzi dizkigun gaurko partidak. Olaizola bigarrenak eginak 7 tanto izan ditu, sake 3, biparetaz bat, dejadaz bat eta atzean 2. Galduak 9, 4 erasoan, 5 pilota garbi. Irujok berriz eginak 13, sake 3, dejadaz bat. Hortxe ikusi dugun horixe, tantorik onenean ikusi dugun horixe bakarrik, airez 4 eta atzean 5, horietako 2 buruz gain pasatutakoak. Galduak berriz 5, erasoan bat, 3 pilota garbi eta behartutako bat. Pilotakadak erritmo honetarako, jokomolde honetarako asko. 248 pilotakada. Partidaren iraupena 45 minutu eta 22 segundo. Jokoarena 12 minutu eta 32 segundo. Eta finala handia oraindik ere ederragoa irudituko zaio gure lehiaketaren irabazleari. Ez daukat arrastorik ere nora joan den gure gaurko sari potolo hori. Ikus dezagun bada. Gaurko lehiaketaren irabazlea Gasteiztik apustu egin duen Jose Luis Pascual. Asmatzeaz gain, suerteko Jose Luis, zorionak. Eta zuretzat, gure lehiaketako, lehiaketa berezionetako
saria, 1000 euro. Eta honenbeste ez emango diogu amaiera gaurko pilota emankizunari. Gusturago azfinal haundia ikusi dugulako, ez dira finalak hain haundiak askotan izaten, ez horixe, baina aurtengoa luzaroan gogoratzeko modukoa izan da. Eskerrik asko pilota zaleoi, Euskal Herritik eta hemendik oso urrutitik ere, leku askotatik begira egon zareten guzti guztioi, besarkada estu bana, eta berriz arte. Izan ongi, aio!